Ifmatxikote naiz, Ustelitzeko zinegotzia naiz, eta beraz 2014an herrikoetxean beraz eskolaren ofizialtasuna aldarrikatzen zuen erabakia hartu genuen. Hori ere ondotik eta bozkatu ondotik beraz prefetak atzera bota zuen, eta ondotik ala ere ikusi genuen biltzar kidegien goek ez zutela hain beste babesten jarrera hori, bertan bera uste horrek errestasuna utzi zieterako. Geroztik interbentzioak edo hitzartzeak beraz eskolaz egin izan ditut, bi hizkuntzetan gehienetan, baina hori azken aldian eskola hutsaz egin izanagatik haserrea piztu du, eta berriz ere hor ikusten da zein den hemen dauden, zein diren hemen dauden mugapenak, alde batetik hori estatusaren eskasiagatik eta administrazio frantsesaren ukazioa parean dugula, eta bestetik ere hautetxien tolerantzia edo intolerantzia nolakoa den azkenan eskaldunekiko.